Grufaloa. Xagu bat baso sakon ilunean ibiltzera atera zen. Azeri batek xagua ikusi zuen eta goxoa iruditu zitzaion. Nora zoaz, xagutxo marroi? Etorri nahi al duzu nire gordelekura? Mila esker azeri, baina ezin dut, grufalo batekin geldituta nago bazkaltzeko. Grufalo batekin? Zer da grufalo bat? Ba, grufalo bat, ez al dakizu? Letangin izugarriak ditu, atzapar izugarriak eta hortz izugarriak bere aho izugarrian. Non gelditu zara berarekin? Hemen, harri hauetan. Bide batez, azeri errea da haren janari gogokoena. Azeri errea? Banoa, esan zuen azeriak. Agur xagutxo, eta lasterka joan zen. A zer azeri inozoa, ez daki ez dagoela grufalorik? Xaguak tipi-tapa jarraitu zuen baso sakon ilunean. Hontz batek xagua ikusi zuen eta goxoa iruditu zitzaion. Nora zoaz xagutxo marroi? Zatoz tea hartzera nire etxera, zuhaitzaren puntara? Mila esker hontz, baina ezin dut, grufalo batekin geldituta nago tea hartzeko. Grufaloarekin? Zer da grufalo bat? Ba, grufalo bat, ez al dakizu? Belaun hezurtsu eta zimurtsuak ditu, atzapar zorrotz eta sendoak, eta garatxo pozoitsu bat sudurraren puntan. Eta non gelditu zara berarekin? Hemen, errekatxo honetan, eta hontz izozkia da haren janari gogokoena. Oh, hontz izozkia, esan zuen totelka hontzak. Banoa, agur xagutxo, eta higan irten zen. A zer hontz inozoa, ez al daki ez dagoela grufalorik? Xaguak tipi-tapa jarraitu zuen baso sakon ilunean. Suge batek xagua ikusi zuen, eta goxoa iruditu zitzaion. Nora zoaz, xagutxo marroi? Zatoz nirekin enborrera otordu eder bat egitera? Mila esker suge, baina ezin dut, otordu eder bat egiteko geldituta nago grufalo batekin. Grufalo batekin? Zer da grufalo bat? Laranja kolorezko begiak ditu, mihi beltza eta arantza morez betetako bizkarra. Non gelditu zara berarekin? Hemen, urmael honetan, bide batez suge tortilla da haren janari gogokoena. Suge tortilla? Ezkutatu egin behar dut. Agur xagutxo eta sugea sigi-saga joan zen. A zer, suge inozoa, ez al daki ez dagoela grufalorik? Baina nor da atzapar izugarriak, hortz izugarriak eta aho izugarria dituen izaki hau? Belaun hezurtsu eta zimurtsuak ditu, atzapar zorrotz eta sendoak eta garatxo pozoitsu bat sudurraren puntan. Laranja kolorezko begiak ditu, mihi beltza eta arantza morez betetako bizkarra. Oh! Lagundu! Grufalo bat da! Nire janari gogokoena, esan zuen grufaloak. Goxo-goxo egongo zara ogi artean. Goxoa ni? Basoko izaki beldurgarriena naiz. Zatoz nirekin eta berehala konturatuko zara denek ihes egiten dutela nigandik. Ados, ha, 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 esan zuen grufaloak barrez. Zoaz zu aurretik eta nik atzetikan jarraituko dizut. Eta luze ibili ziren grufaloak esan zuen arte. Norbait txistu egiten entzun dut hosto artean. Sugea da, esan zuen xaguak. Kaixo, suge. Sugeak grufaloari begiratu zion. Arraioa, esan zuen sugeak. Agur, xagutxo. Eta enborren atzean ezkutatu zen. Ikusten, esan zuen xaguak. Esan dizut, ba. Sinestezina, oihukatu zuen grufaloak. Eta ibiltzen jarraitu zuten grufaloak esan zuen arte. Norbait ulu egiten entzun dut zuhaitz artean. Hontza da, esan zuen xaguak. Kaixo, hontz. Hontzak grufaloari begiratu zion. Hau beldurra, esan zuen hontzak. Agur, xagutxo! Eta higan joan zen zuhaitzaren puntara. Ikusten, esan zuen xaguak. Esan dizut ba. Harrigarria, esan zuen grufaloak. Apur bat gehiago ibili ziren Grufaloak esan zuen arte. Oinkadak entzuten ditut hor atzean. Azeria da, esan zuen Saguak. Kaixo azeri, zer moduz? Azeriak Grufaloari begiratu zion. Lagundu! Esan zuen azeriak. Agur, sagutxo! Eta lasterka joan zen bere gordelekura. Tira, Grufaloa, esan zuen Saguak. Ikusten duzu, ezta? Beldurra didate denek, beldurra handia eta orain tripa borroka hasi zaizkit. Entzuten? Eta grufalo pastela da nire janari gogokoena. Grufaloa pastela? Esan zuen Grufaloak izututa. Eta haizea bezain azkar joan zen. Baso sakon iluna lasai zegoen. Saguak intxaur bat aurkitu zuen eta goxoa iruditu zitzaion.